Bueno, kaixo entzuleok, kaixo, Irai Elias. Egunon. Egunon. Toldopeko ahotzak saioko azkena dugu gaur, uztailaren 30ean gaude, eta esan dizuegu moduan, gurekin dugu Iraia Elias, aktore zarauztarra. Ongi etorri berriz, Bueno, Kamikaz kolektiboko kidea, Goia Sarietara nominatua, irakasle eta bar luze bat. Gaur egunean zertan zabiltza, Iraia? Egunon, asteko eta behin. Egunon. Eta, gaur egunean proiektu ezberdinekin abil, bakizu gure ofizio hontan gauza asko inberri izatea alkilerra patzeko eta jateko eta hori dana. Ez du balio gauza bakar bat eukitzia, eta orduan momentu hontan gabiltza Kamikazekin sormen proiektu berri batian, Renata izangoa gure sormen berria, eta otsailak batian estrenatuko dugu Durangon, 2025an, eta hor gabiltza sormen prozesuan murgilduta, oain kaosian pixkat, sortzen eta kaos hortan, ez? Jarraitze du baita ere kale ikuskizun batekin Kamikazekin, Troia kale ikuskizunakin, eta aste hontan bertan altzon izango gea, norbaiten baldin badu jun, abuztuak bat esango nuke dela. Arratsaldeko 5etan altzon izango ezue, kaleko ikuskizuna, helduentzat eta aurrentzat baita ere, mundu guztiantzako irekia. Eta hirukortxekin bat edo beste eukiko dugu udazkenia, baina nahiko ateatzea hola oso txantxaka hirukortzea sukra asko eta brandi gehiagi lanakin. Eta gero tarteanekin eta Jokin Oregik idatzitako testu batekin abil oantxe hor buruz ikasten, atope, irailean bukaeran estrenatuko duelako Bilbon. Esperientzi berria, oaingo azkeneko prestatzen naizean hau antzerki mota hau? Nik normalian oso nik indako edo talde lanian sortutako lanak izan ditut antzerkian, gero benekin eta ibilin izan xereza lanian eta bar, baina normalian Kamikazekin edo txakekin edo metro kuadrokoakin indako lanak izan ditut, eta ni sortzaile bezala, ez da? Eta, kasu hontan iritsi zitzaiten Jokin Oregin partetik, aukera hau, ez? Beak idatzitako testu bat antzestekoa, beste konpainia batekin, beste lan talde batekin, beste esperientzi bat. Oso, testu, esango duela, testuan oinarritutako teatro bat, ez na ona ni oso ohituta egitea, baina gogotsu hartu dut, eta niretzako reto bezala, eta gogo handiakin baita ere, esperimentatzeko, zer dan teatro mota hori egitea, ez? Ni ez nago ohituta, beste gaino komediaran ohituta, eta drama bada, orduan, abentura berriak, 2024an. Oso ondo ire. Aizuta, nola zatu zinan zu, antzerki mundu hontan? Esango nuke, txikitatik banula nola baiteko sormeneako, ez dakit nola, ez? Jabazoaz ematen nolako pista batzuk edo esango deu, ez? Antolatzen, gauzatxuak egite genitu nola lagunen artean, eta goratzen ez grabatzen genitula, irratzaiuak eta olite genitu, bitu, Osa, gure, kasetuakin hor, ondartzen eta hola, baina beti euki izan dut antzerkiarekiko zaletasuna, goratzen ez, ama begira zazu antzerkia ez da goratzen zuen, Elena Irureta, eta hauek sortu zutena, eta flipa biten nun, eta hemen zarautzen badakau zorte handi bat, alpro jakin, ez da? Eta, alprojan hasi nintzen hola pixkat hola saltzeatzen, eta gero etorri zian Ino Alberdirekin batea sortutako txak teatroa, gero metro kuadrokan baita ere asko parte hartu izan dut, eta jarraitze du parte hartzen, gero Kamikazekoak ezagutu nituen, eta batak bestiak arrizun, gero amama aukera sortu zitzaiten ikusentzunezkoak baita ere probatzeko, eta batak bestia dakar, eta bestia, eta, konturatzeako esatezu, Iraia, zertzea, sortzailea, aktoria, onartu, zure burua ala dala, eta segi aurra. Aipatu ezu leno, hirukortze, azukre asko eta brandi gehiekin kaleratu zen dutuen, arrakasta asko izan zen utela, ez da, zer gaitik iruditzen zaizu izan zula inbesteko arrakasta honek? Antzeslanak, bai. Nik uste baduela antzerkian badaola, batzutan emateala, ez da beti ematen, eta nik uste hirukortxekin bai emateala, badaola olako junetorri oso arin bat ikuskizuna eta ikuslian artean, ez da? Badaola jolas bat
eta hirukortxek badaka jolas asko, ezta? Guk oso ondo pasatze deu, eta normalian aktoriak ondo pasatzen unean holtza gainean, hori pasatzea publikora, eta bada holako retorno bat, eta bueno, hori pasatzeanean, nik uste, ze handia dela. Eta gero nik uste hirukortzek jolasaz aparte badaka gero baita ere, hori, komentatuko eguzu, gaia pixka zertaz joan egon. Ni astuta, gogoratzen ez ikusita dakatela, baina... Gu abitu ginen Bridgerton serietik abiatu ginen, ezta? Ikusi ginen Bridgerton serie bat, Netflixen estrenatu zen garai hartan, eta aste betian intzitun 82 milioi ikusle. Izan zen, como rekord bat ituzun ustet. Eta orduan zen, bueno, ikusen barko dugu, hau zer dan? Eta, karo, ikusi genuen, eta esan genuen, ostras, fikzioaren gaia etorri zitzegun, ez? Nola fikzioa aidan denbora guztian guri ematen olako informazio bat, ez? Eta ustez, gaina, bueno, hau zan ere ustez feministatzat edo jotze zana, baina betikoa hitzaigu esaten, ez? Baitasuna romantikua, nola eroitzegean hor, eta orduan, bueno, esan genuen, guazen jolastea honta, ez? Guazen jolastea fikzioa guri nola eragite egun, eta gero nola eramate deun hori dana, gure egunerokoa, eta nola ameste ditugun gauza horiek gure egunerokoan, naiz eta jakin fikzioa dela. Baina nola inbeste jate deun, hori da. Ja, gu sinistuta gaude, eta nahi deu, maitasun mota hori, naiz eta feministak izan, eta liburu asko irakurri, eta hori dana ez, baina, fondo-fonduan, bueno, eta nola eragiteun azkenia fikzioak gugan, ez? Piskat emakumean gan, eta baitaren nola eragiteun gizonengan baitare, orduan, piskat hortan egin honen jolastu. Eta orduan, bueno, pues, jolas asko dao, baina eraberian kritika asko dao, eta nik uste pentsarazteko edo emate dula. Orduan nik uste, bueno, kombinazio polita dela, umore asko daka, eta orduan jendea parreiteu, baina eraberian, ostras, zertazen eiparrez, eta bueno, hor badaola kombinazio oso polita. Beito, oso ondo. Gero beste Amama filmane aktore onenaren saria izendatua, errebelazio aktore onena, nola ikusten dezu mundu hori dana, aktore, eta jase, bueno, gaz bada hemen, herri mailan, Euskadi mailan, edo, bueno, baina ja, jute zenean hor gora esan genezak, edo, nola ikusten doi dana hortik, edo, bildur pixkat ematen du, edo... Nik esan beharra dakat, nik nominatua izan itzane, bueno, nik lehenengo aldia izan zan ikusentzunezkoak egiten una Amama inunian. Asierraltunak deitu zian, ikusi nindun zertarako egoak antzeslan egiten, metro kuadrokak ingenukan antzeslan bat, antzokian, eta, bueno, beak oso argi zekan nik izan behar nula Amaia. Orduan, niretzako izan zan lehenengo aldia, nik ez nun kastinikin, eta olako ezer, orduan, niretzako bai izan zan, ja, pelikula itia, zerbait, bueno, beste reto bat, ez? Hori da, bai. Bai, ezkoa esan nun, zalantzaskokin baita ere, esan, bueno, goazen probatzea. Orduan, ja, esan nahi dut, nire sarrera ikusentzunezkoetara bai izan zan, etzan izan zerbait aukeratua, oza, nire ez neon kastinak iten eta hola, oza, nire milian antzerkian, irakaskuntzan baita ere, orduan, bueno, bazan zerbait. Eta orduan, klaro, hola sartzezea, oso esperientzi polite esan zan, rodajia ederra, lagun asko egin ditut, bueno, esan zan, zerbait oso ederra. Baina, klaro, espero gabe, de repente, etorri zan zinemaldian. Bai. Eta zinemaldian, lehiatu zan, sail ofizialian. Horrek suposatzeu, elkarrizketa pila bat, alfombra gorrilla, ez dakiz zer. Onka, honetzako izan zan, egia zan, xok handia. Ze ez da ni bila jo nintzen zerbait. Hori da. De repente bizitzak jartze izu hor, eta hori pasata gero, jazala, bueno, jazta, hau pasada, alako batian goietara nominatuaz, Osa, nik oso gaizki pasan nun, adibidez. Bai, oso gaizki pasan nun, ez leku baten sentitzen izan denbora guztian. Eta gero sartze zitzaiten baita ere, emakume izan da, ze espero zan ere gandik, alfombra gorrian, ezin dezu ridikulua hain, baina nik ez nun atentzioa ditu nahi nun, pasar desapercibida, osea, kasi que ni me miren, baina eraberian ondo jun berdet, eta eraberian, bai izan zan, eta gero ikustezu, mundu hori, nola funtzionatzeu, ez? Osea, kortinatxo bat irekitzezu, ikustezu hori, eta esatezu, ai, zer da, hau. Dia beste kodigo batzuk, dia beste funtzionatzeko modu batzuk, ez dakana zer ikusia gero gure egunerokoakin, esan nahi dut, antzesle baten egunerokoa da beste zerbait, eta prekaritate asko duen ofizio bada, eta orduan,
asko despistatzeu horrek, ez? Bai. Bai, goietara zoaz, da jendea pentsatzeu, ez dakit zehala, ez dakit zer. Ja, hortik ja Hollywoodea jumeko Bai, ez dakit pentsatzeu patu ite izuela, eta ez de patzen ezer goietara juteagatik, ez? Como mucho usteizkizue erropak, horrea juteko, ez? Baina, esan nahi dut, hain da kontrastea handia zure eguneroko bizitza, eta bizitza atea beharra, oso, esanetan bezala, gure ofizioa oso ofizio prekarioa da, de repente zaude toki baten un emateun zehala, ez dakit. Eta, claro, da, txoke oso potentia, gero irudia asko markatzean toki bada. Nik bildurra handiakin bizi izan gara hartan, eta egia esan, etzan eretzako oso momentu polite izan. Gero saiatu nintzen, negoztian, iraia, jun disfrutatzea, baina, bai, prozesu potentia izan zen. Horregatik galdetu izuz, iruditzaitzait hori, ez, askotan ite dutugula paper horiek, eta aktore horiek, eta mundu hori idealizatu bezala, ez? Eta, karo, zu izan da, bi munduk bizi izan dituzuna, ze batzuk atore dira, norbaiten hilo badalako, norbaiten arrai badalako, aiz badalako, edo... Bueno, hori beste ofiziotan gertatu daitekenan maila berian, esan nahi dut, baina bai egia da guzti horrek alfombra gorriak eta guzti horrek despistatu iteula nik uste dut gizartian gure ofizioan, realidadea hortan, ez? Alfombra azpi hortan gordetzeala ofizioa dazkan, kakasko gordetzea horrez. Orduan, gero egia da, gauza ikasitezula, esperientziek ematizkizu bizitzak ekarritizkizu, ekiz arrazoengatik, eta, pues ikasitezu, eta nik gaur egun berriro tokatuko balitzait, eta tokatuko zaizkit, elkarrizketak, pelikula bat rodatu berri dut, eta badakit etorriko jala elkarrizketak, eta etorriko jala, berriro etorriko jala, ez dakigu zen mailatan, baina etorrikoa. Baina beste toki batean hau, eta beste importantzi bat ere emateiot baita ere, ni naholako ja nahiko finkatutan ere aktore, eguneroko aktoreko zea hortan, eta emateioten garrantzia ere, nik usteet, ja erlatibizatuago dagoela, ez? Ja badakit zer dan, aurretik ikusi dut, eta gorputzak bizi izan du hori. Lehenengo golpea izan zan, ez? Bai. Eta bestela jarraitzen dezu irakasle lanetan da hori? Ez, utzi nun. Oain irakasle lanetan, baina antzerki erakusten hemen Udaberrin Udaberri Zarren egoitzan, taldetxo badakau, eta hastian behin, bi orduko saioak iteitut antzerkiak eta, antzerki tailerrak, eta oso gustoa, oso talde politia. Aitona Monak eta puntatze zaizkigu? Aitona Mona ez dakit, baina jubilatuak, baina, indarra handiakin eta sormen handiakin, jolasteko. Eta helburu matekin, igual, kurso bukaerako, edo mendik urte beterako, lan txiki mateitia edo? Hasi ginean hori garbi utzi nun, nire helburua etzala, precisamente zala, ez eukitzia presiorik zerbait eiteko. Eta horregatik nik uste jendia askoz lasaiago daula. Ja bi ikasturte pasadia, hasi ginenetik, eta aurten, ikusiko, hor nabil pentsatzen, ez igual, kurso bukaeran antzeslan bat, jendia urduri jartzea horrekin, ideia horrekin, baina igual, hasiko gineake, igual beste sormenea edo behira, gero ikusiko genuke, ikusiko deu, zigogo da hon edo, baina betire errespetatuz eta antzerkia ikusiz, baita ere, bakoitzan sormena eta gorputza espresatzeko modu bezala ulertzeko eta ikasteko. Iraia, antzerki kurso hauetan da gehien, asko lantzen dana barkatu da, hori ez, barruko emozioak nola saldu kanpoa, ez dala, eta kite, nik igual imaiagin desegokia daka, baina iruditzen zaigu antzerkia dela, zerbait testu bat ikasi, eta gero jendian aurrean azaldu, eta ez da hor, barrutikan landu berdia gauzak ez da aurretik. Bai, importantia da antzerkian zure burua ezautzia. Eta hori da... eskoletan eta hori, normalian antzerkiaz ez dakin irakasle batei, emate zaio antzerkia eman. Orduan zeiteu, ez da herramientak, orduan zeiteu hartzeu testu bat, eta ikasita egin. Orduan jendiak, edo miak ulertzeu antzerkia modu niretzako desegoki batian. Zergatik, antzerkian zuk dakasulako zure testua sortzia, antzerkiak emateizulako aukera
zure buruakin jolasteko, emateizulako aukera beste norbait izateko, emateizu aukera gauza asko, ezta? Emateizu aukera adierazteko modu bada. Orduan, nik uste testu hartu eta modu klasikoago batian hori hola dala bakarrik sinestaraztia, pena bada, porque antzerkiak ematitun aukerak dia infinituak. Orduan, bani saiatzen naiz, gero irakasle bakoitzak bere metodologia, bere ibilbidearen araberakoa izaten du, eta orduan, bakoitzak bere herramientakin jolasten. Orduan, nire ikaslei tokatu zaie nik dazkaten herramientak hoiekin jolastia, eta, saiatzen naiz, alik eta jolas gehien egoten, alik eta toki erosoena izaten behintzako, eta, pixkat ikusten behaiekin batea, norantza jo, noraino bai, noraino ez, fizikoki ere, esan nahi dut. Karo, gorputzare landu egin berda, ez? Baina, batez ere niretzako antzerkia jolasa da, eta horren bitartez sortu. Eta norberai eman, alik eta herramienta gehien sortu alizateko. Agian sorpresa hartuko zuten, ez? Antzerki kurso honekin, izan nahi dut, ni bezala, ez? Ni bezalako persona daudenak, gutxi gara berolako izango eta azte zen, beste, dakit, oain movimentua, oain ez dakiz, ez? Bai, dialako, gauzak ez gauden habituta, eta batzutan sentsazioa zein iziten, ridikuloa iziten hemen. Baina, nola danok aigean jolas hortan jolasten, eta oso errespetuzko espazio badan, eta ez juizioko espazio badan, da espazio bat permititu leikeuna, beste mundu batzutan sartzen, deskubritzen gure buruak, nun gaude deseroso, zergatik, ze moitzeigu. Nik uste antzerkiak... Puntu psikologiko ondia emozio. Eman gabe. Hainbeste. Jolasetik, baina ezagutzeko zure burua, ez? Bai. Jabetza eskolan irakasle izan zea, hemen, ez? Bai, hemen amankai gaztainagakin batea, eman genuen sormen tailerra, eta jardun genuen, sortze pena, porque hemengo gelatxo hau oso txikia da, esan berra dakat, igual beste gelatxon bat egokiagoa litzatekela, jak hemen hau zabalduko dut. Zea, baina, karo, oso espazio txikia eta gorputza lantzeko ez du ematen, ez? Baina, saiatu ginen, sormen espazio bat sortzen, idazketarako, gorputzetik baita ere, olako zea batzuk eman, ez? Nola esatea, Jesus, etzaitatako hainitza. Jesus, pues eman, etzaititzeatako. Igual dio, alegia, jarri mai gainean proposta bat edo, ez? Eta hortikan, sormenea bideratu, eta modu diferentetan sortzeko saiakerak ingenitu. Eta, berri izan dezu hain, ze proiektotan zaude, momentu enten, izan dezu... Kamikazekin Troian, martxan, eta irukortxekin baino gutxi jo, sormen berrian, Renatakin, tarteanekin antzerkia iten, eta, gero korto badakat, Maren Gonzalezekin urrian, eta, nahiko lan. Bai, momentu enten, testu bat ikasten. Hori da nire, burua testua ondo ikastia. Gorputzian gehatzia. Bai. Ez dakit, zerbait gehiago... Ez dakit, zerbait gehiago esan nahi bali maizu, aportatu nahi bali maizu, edo, ez dakit. Aportatu, nik, igual, jake gauden, ingo nioke luzatu ikuslei, ez da, edo herritarrei alako zea bat, luzapen bat, antzerkia ikustea juteko, ez, arautzen modelo aretoan badaude aukerak, gero kalerki dakau, badakau, zarautzen badaude aukerak antzerkia ikusteko, eta juteko beti irekita, ez? Ez ulertu inberde dana ulertu berdetzea hori, ez? Hori badakau buruan, eta nolabait irekita, bai, eta irekita, gauzatzuk igual ez dituzula ulertuko, zerbait sugerentiagoa izango dela, baino usteko, ez? Eta bestetik, programatzailei, eta, antzerkia ekarri nahi dutenei, edo aukeratu behar dutenei, izateko baita ere zabalak eta irekiak, eta proposamen ezberdinak ekartzeko, ez bakarrik pentsatzen dutenak oso mastikauak eta dianak eta tal, baizik eta bazterreko proposamenak ere aintzat hartzeko, beste teatro mota batzuk ere aintzat hartzeko, eta hola, gauza ezberdinak ikusiz eta programatuz, eta dantza hortan. Agian zuekin gehiago itzen behar dute, gauza horietaz. Hori beti. Hori beti, baina esan nahi dut orokorrian, ez? Ofizioko jendiaekin, ezberdinekin, gauzak antolatzeko orduan,
hori oso importantea da. Baina, bueno, anistasuna egon daiten behintzat teatrotan, eta baita ere jendian begitan, eta jendia ikustea juteko baita ere gauza ezberdinak. Hola, irekitealako burua eta begirada eta dana. Kalerki izaten danien da, ikusten diko jende inguratzen dela, eta hor izaten dira hola aukera ezberdinak eta ikusteko, ez? Bai, kalekoa erra izatea, kaliak harrapatu dute zaitu. Ez dezu junber, areto batea, ordaindu, eta jende batek esate, ojo, eta 5 euro ordainduko itutzago igualetzei gustatuko. En fin, 5 euro ordaintzitugu, en fin, tabernan bikaina hartzen. Baina, bueno, zen aitena da kalian, aukera dakazu jun, gerturatu, ez? Eta sorpresa sartzen hori da. Eta ikuste bazu, ez zaiztula engantzatzen, inundik, diskretamentian, pues jutia dakazu, ezta? Leheno komentatu duzu, Iraia, Goya sari nominatu izan zinean da. Emakume izatiak badula hor karga, ez? Imagina, hoi gizonak eta igual berdin bizi du iruditzen zaizu? Beitu, nik gauza esango dizut. Emakumeak 50 urtera gertuatze geanean, ja, geha pixkat, zaborrilla, zango dugu, zalegila, ja, ximurrak azte zaizkigu, ja, bueno, pues, ja ez gehain erakargarriak. Eta gizon bat 50 urtera iristeanean da, madurito sexy. Orduan, klaro, aldia handia dago, behaiek nik uste ez diala keskatzen gu ezain beste, bueno, aldatzen egin naiz. Nik hori ikusten ere buruan, eta, esan irakurri ja naiz, eta badakit, dala ariketa bat inbarretena, baina zure burua ikustia pantailan zahartzen, bai, bueno, ariketa bat da, ez? Eta ez saiatzen ikusten, bitu hor, hasi zaila zehatzen eroitzen hau, eroitzen bestia, ja hemen, eta ez juzgatzia hori, bezik izate, Iraia, ez? Hauzea, eta hau parte da, eta hau zea da. Ez, baina ariketa bat da. Inun baino, edo inoiz baino, espuestoago gaude, esan nahi dut, irudia, edertasuna, kanona, dao, etengabe gure aurrian jartzen, orduan. Noski, eragina daka, bai, noski, ariketa bat inbarrezu zure buruakin esaten, Iraia, favorez. Noski baita ere. Orduan, ni jadin badakat, eta bueno, baina neskagaztiak eta hola, arriskutsua izan daiteke, esan nahi dut, oso potente dakaulako gaur egun irudian kontu hori dana. Beraientzako ere. Eta gizonek, beste modu bat, zenbat aldez ikuste ditugu gizon oso helduak fikzioan emakume gazteekin liatzen, baina alderantziz ez da ikusten. Pelikula berezik bezala, ia da. Hori da, baina ez da ikusten, eta bueno, eske dago jarrita norma hori ez da desiragarria hori. Ez, emakume heldu bat, gizon gazte batekin, ze gizon gazte joango zan, con una mujer vieja, ez? Pero, alderantziz, bai, porque es un maduro, es sexy, no? O sea, es un hombre que sabe y te enseña, hori da pixkat, ez? Bai. Eta, bueno, en fin, mezu horiek etengabe daude, fikzioan. Eta gu fikzioa jate deu, ordu nahi gabe, hori gure gorputzetan impregnatzea, eta nahi gabe, bukatzen zuzuk zure burua juzgatzen, ikustezun bakoitzean pantailan esaten ai. Baina orduan da, ariketa inberazuna zure buruakin, da esan, irezira. Eta igual baita ere, hori da. Eta 50ekin ere, izango zen, eta saiatu hortikan, eta zure lanian zentratzen, ez, hainbeste gudian. Baina hor dago. Hori da. Etortze bada berriz, alfombran bat, edo orkezpen bat, nahezu ondo jun, gero da horre biztetan, la peor vestida, la mejor vestida. Ez da el mejor vestido, baina hori hor dago. Eta horrekin ikasi behar duzu, bizitzen eta... Gu eta gazteu adianak bai, ze gaztentzako ere, lankide batzu ni baditut, ni izain laguntzailean naiz da. Beti gazteak ikusten dituzu ondo preparatuta, gu igual beste garai batekoak ja, dana flojito, eta esaten jo, ze polita ez, gaurko gaztiak haingoa eta santzian, oso gogorra dala, beraientzako ere, Bai. Gazteia injektatzen Espainetan 16 urtekin, 15 urtekin. Orduan... Ze gizarte eraikitzen, ez? Itxuran oinarritutako gizarte bat, dana faltzua, denbora gehiago pasatzena kezkatuta bere irudiakin, bere barne, gatazka eta kritikotasun eta hori danakin, baina, orduan, zertan egia denbora galtzen. Antzerki gehiago egin berko genuke Iraia. Antzerki gehiago ez dakit, baina
sare sozialetatik atea, betu hola nahonia puntito. Basak gero esatezu, jo, eske mateo espasa dugu ez zaudela, baina. Munduan egon, berda, eta zer da hon, baina... Gero da nola eon, ez? Hori da. Hori da asuntua. Nola eon, neko lan horrekin. Baina, bueno. Ba, oso ondo, ez dakit zerbait gehiago adirazu nahi dezun, edo, ez dakit. Ez, pasatzea asko hemen hola 2 ordu, hola berriketan, Lourdes, baino. Gaur gizton beru egiteu, eta igual ondartza gongo gea, hobeto gongo gea, baino txo bat hartutako elkarrizketa politxontan honen atzetik. Oso ondo, bueno, Iraia, mila esker. Berdin. Segi zure lan hoiekin, proiektuekin, sorte hon, da beste bat arte. Mila esker, zuei. Bueno, aio.